Atal berria, laugarren atala, klima eta paisaia naturala. Klimaren barruan bereizten ditugu elementok eta faktoreak. Hor dituzu zentzu diren, gauza bate temperatura, superimportantea zenbat euri egiten duen, superimportantea haizeak, superimportantea zetasuna, presio atmosferikoa, hodeitza, eta elementoak hemen dituzu zera hau ez da ikasi behar, jarri dizue, kuriositate izan ez gero, gehiena kontrolatzen duzu, baina, osagarri moduan, ez da agertzen teorian, ez da ikasi behar, Klimaren faktoria, depende zintu diren faktoriak, ez da gauza bera bizitzea itsasoren ondoan, zein bizitzea menditontorrean, ez da gauza bera zera izen nagusi dauden leku batean, zein itsasoren ondoan bizitzea. Ez da gauza berea bizitzea hemen, zein bizitzea Norbergian, edo bizitzea Ekuadorren ondoan. Erliebea gero eta menditsuago baldin bada, gero eta hotz gehiago. Hori dira klimaren faktoriak, eta hemen dituzu bai ikusteko, bai esaten dizuet hori. Ez da azalduta teorian, beraz ez dituzue sakondu behar hori agertzen diren datuak. Kuriositatea bat baino ez da. Hau bai interesatzen zuek bereiztea, zein den eguraldia eta zer den klima. Eguraldia da, adibidez hori, telebista, irratian entzuten dugunean, hor aurkitzen dugunean, gaur zer egingo duen, bihar zer egingo duen. Egon gaitezke neguan, baina egon daiteke zera hori temperatura oso onak, baina hori ez da representatiboa. Horrek ez dugu azaltzen nolakoa den leku horretako klima, eta udan berdin, izan daiteke uda arraroa eta euritsua, baina normalki ez dira horiek izaten orduan. Klima da, normalki zera klimaren ezaugarriak ziurtatzeko, 30 urtetan egindakoa da kontutan hartzen dena, egiten da bataz bestekoa, eta el tiempo da gaurkoa, biharkoa, eta kitzu. Importante. Gehiago ezagutu nahi baduzu klima aldaketari buruz, hor dituzue zera estekak horiek. Dakizunez, gai hori zoritzarrez gero eta pilpilean dago, eta hemen irudien ikusten da, zera hori nola gero eta bero gehiago, nola zera gizakiaren zera ondorioz, gas horiek lurra berotzen ari da, gure gero eta euri gutxiago egiten du, gero eta bero gehiago egiten du, muturrak egoten dira kliman, temperaturaen konparatzen baditugu beste, eta horrek ondorio itzelak esaten ditu, espezial desagertzen ari direla, eta gero eta zute gehiago, gero eta ondori eta gizakiaren eskua sartzeagatik zera, atmosferan eta esaten dugu zera bost klima zona handi ditugu, baina berez 3 atal daude. Hotz egiten duen lekuetan, ikusten duzu hemen muturrean, beste muturrean, beraz epela diren lekuan, iparraldean bat, ekualdean beste bat, bigarrena, eta gero ja Ekuador horren iparraldean, Ekuador horren egualdean, dagoen epela. Beraz, 3 eremu handia daude, eta hor bereizten ditugu 5 klima zona handi. Gurea litzateke zona templada. Euskal Herrian, Espainian daukaguna, hau da. Hemen dituzu zera horiek, koloren arabera ikusten duzu kolore horia, izango litzateke beroa, kolore berdea epela eta hotza polar urdinez, baina dena dela bakoitzaren barruan badaude desberdintasunak, adibidez. Beroa den lekuetan bereizten dugu ekuatoriala izen horrekin, ekuatore horren, paralel horren inguruan daudenak, temperaturak altak dira, komunean daukate tropikoetan eta gasamortukoetan. Temperaturak iruretan dira altua, baina prezipitazioak
berezitasunak daude. Basamortua izango da gutxiago dagoena, bale? Tropikoan urtaro lehor bat daukate, eta ekuatorialean prezipitazioa oso ugariak eta konstanteak dira. Egun berean egon daitezke 2 ordu euria egiten, eta gero amaitzen dira euriak eta ateratzen da eguzkia, bale? Tropikoetan ez egoten da la estación seca, la estación húmeda, bale? Desberdina da. Kolore berdea hemen Euskal Herrian, bale, kokatzen dugu ozeaniko temperatura lehunak dira, konparatzen baditugu zera hori hemen egiten dituztenak eta hemen daudenak, argi dago, bale, berde horietan lehunak dira eta hiru horien artean lehunagoak izango dira gurea. Zergatik ozeano, itsaso baten ondoan daudenez, eragina itsasoak beti lehuntzen ditu temperatura. Eta itsasoaren ondoan egotegatik prezipitazioak beti izango dira ugariagoak eta irregularra. Zer esan nahi du irregularra? Normalki hilabete guztietan dagoela. Egongo dira gutxiago udan? Ados, baina normala da euria egitea udan, beraz, irregularra. Hilabetero daudelako eta ugariak, konstantea delako. Kontinentala, zer esan nahi du kontinentala? Ozeano itsasoren eragina txikiagoa dela. Iaia ez da heltzen, adibidez, Madrilen, adibidez, Errusiaren barrukaldean, Moskun, hor itsasoren eragina ez da heltzen. Beraz, temperaturak izango dira neguan hotzagoak eta udan beroagoak. Itsasoren eragina heltzen ez delako. Itsasoren eragina gutxiago txikiago denez, euriak urriagoak dira. Eta udan iaia ez dago. Eta epel horretan daukagu bai Mediterranean eta izenak adierazten duen bezala, batez ere, Mediterranean itsasontzi horren inguruan kokatzen dugu eta temperatura legunak eta beroak dira. Gogoratu zergaitik adibidez oporretarako erabakitzen dugu Mediterranean hurbilera joatea. Temperatura eta euria gutxiago dagoelako. Eta baldin bagoaz, zera hori klima hotzetara, berizten dugu polo erretan daudena, iparraldeko eta hegoaldeko poloetan, temperaturak oso baxua eta prezipitazioak iaia eskasak. Eta goi-mendikaldetan bai temperatura baxuak dira eta prezipitazio itzuri izaten da ura eta gehienetan elurra. Honekin lotuta kontrolatu behar duguna da zera zein den bakoitzari dagokion landare egitura. Hemen daukazu, oiana, sabana eta ez dago ezer basamortuan. Oianean, hemen euripila egiten duenez, baso trinkoa, sabanan urtero 2 saio daudenez, euririk ez dagoenean, hemen ja ez da oianean dagoen bezain beste baso, bezain beste zuaitz, hemen belarra handiak egoten dira. Eta basamortua ez dago. Baso dienekoan hemen Euskal Herrian dagoena hosto erorkorreko zuaitzak. Hau da, udazken altzen denean, Kastainondoa, Pago, Aritza eta Mota horretako zuaitzei hostoak erortzen zaizkie. Neguan hostorik gabe daude eta udaberrian berriro ateratzen dira. Baso Mediterranean, hemen daudenak dira zuaitzak eta askotan dituztena zera hostoak ez zaizkietzen. Belardia eta taiga. Eta baldin bagoaz eremu hotzera oso berizten dugu estepa eta tundra. Batzutan zera horiek ez dago, hemen oso baldintza gogorra daudenez, euririk ez dagoenez izotza urte osoan praktikoki, egon daitezke depende, tundran nalako zugaizkaren bat, baina likena baino ez dago. Gogoraztea, basamortei begira, Atamakan, Amerikan, Afrika Sahara basamortua, Arabia, Asian eta jarraituko dugu.